Abiatzen da zutunba gogorra, ez naz esakena ordi konkorra. Zer dau, diote herriko mutilek, atxo, agure eta umetxo sotilak. Azten da berriz zua ize soinua. Alde askotan ikusten da lainoa. Geisten dira herrira basurde satarrari daude begira. Doaz handiki baten etxera, itxusiarekin eskaintza egitera. Dakusate, baina harriturik ezuela basurdeak belarririk. Bidaltzen da gizontegia, agertzen ere zaie zahagia. Hain baizela atsegina, ardoa sondratzen kaltegina, ebakitzen diote burua. Jende guztia dago harrituta, ezuelako garunik ageri. Ezin ere zioten igarri, zertan zegoen ipuinea. Otezen gezurra edo egia. Ez zaitezte jaunak harritu, ikusten duzuenaz ez miraritu. Dio batek asko jakinik eta ipuinagi estatu nahirik. Nola muineak eduki basurde txarrak, belarri bi, galduz gero, badoa sorora. Ekarri gabe lehena gogora, zigorre kontzen ez duena, da muin gabe eta soroena.